Abenduko 22 gaur urtzeguna da, asteragoaz egunak utzizkiguna albisteekin. Orain mugituz taldeak bidegabekeriatzat jo du Perezen kanporatzea. Mugitu zen ustez kanporatzearen atzean sakontasun politiko handiko erabakia dago. Selekta Noaingo langileek greba bertan bera uztea erabaki dute. Enpresak ziurtatu du ez dela behartutako kaleratzerik egongo eta Iruñera etortzeko prest agertu dira. Zabor organikoen gaikako bilketa lehentasuntzat jo du Laukoak. Txantrako Salestarren eraikinan auzoko unitate berria jarriko dute eta ekitaldietarako aretoa berritu. Iruñako udalak nazioarteko lankidetzaren lehenengo plan zuzentzaia egin du. Hurbiltasunezko txikizkako merkataritza bultzatzeko plana onartu du Nafarroako gobernuak. Sadar futbol zelaia berriz ere erosteko Osasunak azaldutako jarrera dela eta galdera sorta erregistratu du EH Bilduk parlamentuan Nafarroako gobernuari zuzenduak. Eguzki irratiak programazioa berritu du euskarazko 3 saioekin. Ikuspuntu jaialdiak emakume zinemagilei toki berezia eskainiko die. Martxoaren 8-tik 10 izanen da zinema dokumentalaren 12. jaialdia. Eta politika kontuekin hasiko dugu gaurko albistegia orain mugituz taldeak bidegabekeriatzat jo du Perezen kanporatzea. Mugitu zen ustez kanporatzearen atzean sakontasun politiko handiko erabakia dago. Eduardo Santos idazkari nagusiak bere aldetik ez du uste alderdian krisirik dutenik. Orain mugitu zildoa gogor salatu du haren berme batzordeak Laura Perez parlamentaria alderditik kanporatu izana. Perezek berak aurkeztu zuen orain mugituz joan den abenduan eta orain krisi betean taldearen babesa jaso du. Mugimenduaren ustez kanporatzearen atzean sakontasun politiko handiko erabakia dago. Zuzendaritzaren erabakiekin desadostasuna azaldu duten pertsona talde oso baten aurkako bidegabekeria dela azaldu dute sare sozialetan zabaldutako oharrean. Hala ere Eduardo Santos Nafarroako alduguko idazkari nagusiak ez du uste alderdian krisirik dutenik. Ahalduguren eta 4 parlamentariren arteko krisia dela esan du Euskadi Irratiko elkarrizketa batean. Kode etikoa urratzeagatik utzi dute Perez antolakundetik kanpo Santosek zehaztu duenez. Orain mugitu zen arabera ordea ez Perezek ezaren hildo bereko beste 3 parlamentariek ez dute urratu kode etikoa. Haien iritziz, ahalduguko zuzendaritzak ezikusie pertsonalak lehenetsi ditu. Berme batzordearen autonomia zalantzan jarri du Perezen eta alde atera den taldeak. Batzordeko kideek Santosen hautagaitzan parte hartu dutela uste du mugimenduak. Idazkari nagusiak nabarmendu du organo independiente bat dela batzordea. Urtebete pasa geratzen da foru hauteskundeetarako eta talde kritikoak iritzi dio horrek bultzatu duela zuzendaritza garbiketa ideologikoa egitera. Zuzendaritzaren jardunbidea gardentasun eskasekoa dela iritzi dio eta uste du militantei iritzia emateak alarazi zaiela. Santosek aitortu du alderdiak ezin diela kendu parlamentariak ta hori pertsonala delako. Ahalduguko parlamentari taldea bitan zatituta dagoela eta idazkari nagusiak ez du uste arriskuan dagoenik bere hildoko Ainhoa Aznarez parlamentuko presidenteak karguan jarraitzea. Kanporatuko balute Aznarez presidentetzatik egundoko ezegonkortasuna sortuko lukete. Selekta Noaingo langileek greba bertan bera uztea erabaki dute. Enpresak ziurtatu du ez dela behartutako kaleratzerik egongo eta zuzendaritza Iruñera agertzeko prest agertu da. 13 egun daramatzate greban eta otsailaren 9-tik egunero bezala Selektako langileak enpresaren egoitza aurrean daude. Madrildi jakinarazi dute behartutako kaleratzerik ez dela egongo, baldintzak hitzartuak izango direla eta Nafarroako lantokiko lan baldintzak negoziatzeko prest daudela. Noainera etortzeko aukera ere ikusi dute. Hau horrela izanik greba bertan bera uztea erabaki dute. 2012tik hirulan erregulazioko espedientea izan dituzte eta ordutik lan baldintzak izoztuak dituzte. Enpresa esku batetik bestera aldatu da urteotan. 2012an autoban ziren eta urte hartan erregulazioko dosierra ezarri zenean bederen lortu zuten lan baldintzak mantentzea, baina geroztik ez dira aldatu. Gainera, Pelikan enpresak xurgatu zuen autoban eta iragan abenduan Selekta multinazionalak Pelikan eta Demas enpresak erosi zituen. Ikusteke dago orain ea enpresako zuzendaritzak hitza betetzen duen.
organikoen gaikako bilketa lehentasuntzat jo du laukoak. 276.000 tona zabor jaso dituzte udal eta mankomunitateek. Horien 60% sailkatu gabe. Nafarroako biztanle bakoitzak 1,4 kilo zabor sortzen ditu egunean, 426 kilo urtean. Guztira, 276.000 tona hondakin bildu dituzte herrialdeko udalek naiz mankomunitatek eta materia organikoari dagokio jasotakoaren erdia. Sortutako hondakina gutxitzeko beharra azpimarratzen dute administrazioek urtero, baina bilakaera kontrakoa da. Aurreko urteetan baino zabor gehiago pilatu zen Nafarroan 2016an eta gaikako bilketa ez da 40%ira iristen. Egoerari buelta emateko hondakinen foru lege proiektua ondu du landa garapen, inguru giro eta toki administrazioko departamentuak Nafarroako hondakinen 2017-2027ko plana oinarri gisartuta. Lege proiektua tramitazio fasean dago oraintxe eta parlamentuko gehiengoaren babesa du. Atzo hondakinen bilakaerari buruzko azken datuen berri eman zuen ingurumen kontseilari Isabel Lizaldek, haren esanetan sailkatu gabeko hondakin multzoa murriztea eta materia organikoa gaika biltzea izanen da datozen urteetarako erronka nagusia. Ingurumen departamentuko buruaren arabera, Nafarroak birziklatze tasa handia du ontziei, paperari, kartoiari eta beirari dagokionez, baina materia organikoaren bereizketa ez dago errotuta gizartean. Horretarako hondakin planak zehazten du materia organikoa biltzeko sistema berriak ezarriko direla Nafarroan eta mankomunitate bakoitzak erabakiko duela zein sistema erabili. Hondakinen isurketa zigortzeko beharra ere nabarmendu zuen Elizaldek atzoko agerraldian eta azaldu zuen lege proiektuaren neurrietako bat izanen dela isuritako hondakin kopuruaren araberako kanon bat ezartzea. Hondakinen prebentziorako bulegoa sortzea, ekonomia zirkularra sustatzea, plastikozko poltsen erabilera arautzea eta sentsibilizazio kanpainak antolatzea dira legean ezarritako beste neurritako batzuk. Hain zuzen, martxoaren 6an aurkeztuko dute hondakinen prebentziorako bulegoaren ekintza plana. Txantrako Salestarren eraikinean auzoko unitate berria jarriko dute eta ekitaldietarako aretoa berritu. Iruñako udalaren higirigintza batzordeko kideek bisitatu dute eraikina. Udalak €1.000.000 inbertituko ditu egokitzapen lanetan. Joan den urtearen bukaeran osoko bilkuran aurrekontuen moldaketa onartu zen udalak eraikina erosteko. €1.000.000 inguru baliatu zituen eraikinaren 2 heren erosteko. Orain egin behar diren lanak eraikina berritzeko, egokitzeko eta irisgarri egiteko izanen dira gehien bat. Hilabete barru hasteko helburua dute. Ikastetxe izandakoan dagoen ekitalditarako areto nagusia berritzeko eta egokitzeko proiekturako €455.000 inguru bideratuko dira. Eta Iruñako udalak nazioarteko lankidetzaren lehenengo plan zuzentzailea egin du. Iruñako udala garapenaren aldeko nazioarteko lankidetzaren lehen plan zuzentzailea egin du, udalak arlo horretan egindako ibilbidea jasotzen duen agiri bat, jarraitasuna eman eta erronka berriei heltze aldera. 6 jarduketa hildorekin eta 31 helburu estrategiko zein adierazle dituen agiri bat da, eta horien bidez udalak garapenaren aldeko lankidetza politika sakonean landu eta zabaldu nahi du hurrengo 4 urteetarako ezarri den estrategia esparruaren barruan. Gizarte ekintzako alorreko zinegotzi ordezkari Edurne Eginok, alorreko zuzendari Marisol de la Navak eta lankidetzako udal teknikari Javier Gazteluk prentsaurrekoan tokiko gobernu batzarrako onetxetako agiria aurkeztu dute. Bertan parte hartzen dute Iruñeko garapenaren aldeko gobernuz kanpoko erakundeek eta Nafarroako koordinagundeak, hegoaldeko tokiko kideek, garapenaren aldeko lankidetzako udal kontseiluak, udaleko alorrak, Nafarroako gobernuak, instituzioek, gizarte plataformek, sektore akademikoek, hau da Nafarroako Unibertsitate Publikoak, garapenerako lankidetzako Nafarroako toki funtsak eta Iruñeko beste entitate batzuek. Udaleko garapenaren aldeko lankidetza programaren gaineko urte eta erdiko hausnarketa prozesuaren eta lanaren ondorio da aurkeztutako plan hau. Plana ardatz agiri bilakatuko da eta haren bidez azken 20 urteetan lankidetza arloan egindako lana finkatu nahi da eta udalak arlo horretan duen jarduna hobetu. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, Nafarroako gobernuak hurbileko txikizkako merkataritza bultzatzeko plana onartu du.
Nafarroako gobernuak hurbiltasunezko txikizkako merkataritza bultzatzeko 2018-2020ko plana onartzeko erabakia hartu du sektorearen lehiakortasunean aurrera egiteko, berrikuntza errazteko eta negozio berriak abian jartzeko asmoz. Planak 4.854.000 euroko guztizko aurrekontua du eta 1.618.000 euroko kopuru banatan esleituko da 3 urtetan. Planak 4 lan ildo nagusi ditu, urte hauetan garatu beharreko 11 hildotan eta 37 ekintza zehatzetan egituratuta, beti ere merkataritza sektorearen kezkei, beharrei eta interesei erantzun eta foru komunitateko merkataritza jardueraren garapen orekatuagoa errazteko xedez. Gogoratu behar da, Zirriborroa 2017ko maiatzean aurkeztu zela eta ekainean ekarpenak egin zirela. Sadar futbol zelaia berriz erosteko Osasunak azaldutako jarrera dela eta galdera sorta bat erregistratu du EH Bilduk parlamentuan Nafarroako gobernuari zuzendua. Zehazki Adolfo Araiz parlamentariak oraindik ere Nafarroako ogasunarekin talde gorritxoak duen zergaren egoeraz galdetu du, baita sadar saltzeko asmorik dagoen ala ez, eta horrela balitz ze preziotan salduko lukeen. Zentzu horretan EH Bilduko parlamentariak bere garaian Nafarroako gobernuak Osasunaren zorraren parte bat kitatzeko zelaia erosi zuenean ordaindutako prezioaren azpitik ez saltzea iradokitzen dio, hau da, 23,5 milioi euro baino azpitik ez saltzea. Hurrengo martxoaren 3an Osasunako zuzendaritzak galdeketa egingo du bazkideen artean sadar futbol zelaia erosten duen ala ez erabakitzeko. 2014 urtean saldu zion Osasunak sadar futbol zelaia Nafarroako gobernuari, talde gorritxoak ogasunarekin zuen zorra ordaindu ahal izateko. Osasunaren zuzendaritzaren helburua sadar futbol zelaia berriro erostea da, modu honetan krisi garaian galdutako ondarea berreskuratzeko asmoarekin. Luis Zabalza buru duen zuzendaritzak nabarmendu duenez orain, berriz egoera ekonomikoa normaldu da eta ez dago inolako zorrarik ogasunarekin. Sadar futbol zelaiarekin batera Taxoareko kirol instalakuntzak saldu zizkion ere Osasunak Nafarroako gobernuari, orotara 53 milioi euro pagatu zirelarik. Iaz Osasunak ogasunari zor zizkion azken 9,7 milioi euro ordaindu zituen. Eguzki irratiak programazioa berritu du euskerazko 3 saioekin. Iruñeko Eguzki irratiak abian du programazio berria astelehenetik. Euskarazko eskaintza indartu nahi izan dute eta horretarako Arrosa sarearen laguntza izan dute. Irratia, katalka, kultur kuboa eta musibla saioak gehitu ditu programaziora. Aurten, 35 urte bete ditu Eguzkik. Urritik ekainera da sasoi nagusia Eguzki irratian eta otsailean berritu egiten dute. 3 saio berri ematen ari dira dagoeneko Eguzki irratiaren uinetan eta webgunean. Astelehenetan arratsaldeko 7etan eta astearteetan goizeko 9etan emakumeen inguruko atalka saioa ematen dute. Emakumeek eginiko musika eta zinema, hezkuntza eta sexualitatea lantzen dituzte besteak beste. Kultur kuboa saioa ostegunetan ematen dute goizeko 8etan eta ostiraletan arratsaldeko 6etan. Kultura arloan zer entzun, ikus eta irakur daitekeen jakinarazten die entzulei. Txuma Amurugarren musikariaren musibla saioa da Eguzki irratiko programazioko azken berrikuntza. Asteartetan ematen dute arratseko 10etan. Saioak musika eta hitza orekan eman nahi ditu. Euskal Herriko zein nazioarteko musika zabaltzen du eta euskal musikari gazteak bultzatu nahi ditu. Eta gaurko albisteekin bukatzeko ikuspuntu jaialdiak edo punto de vista jaialdiak emakume zinemagilei leku berezia eskainiko die. Martxoaren 8etik 10era izanen da zinema dokumentalaren 12. jaialdia. 12. ikuspuntu jaialdia zinema dokumentalaren festivala martxoaren 8etik 10era izanen da Iruñan. Atal berriekin dator aurten eta baita zuzendari artistiko berriarekin ere, Garbine Ortega ari da lan horretan eta azaldu berri ditu edizio honetarako prestatu dituztenak. Inaugurazioa artista nafar batek eginen du, Ainara berak. Bere pelikula emanez hasiko da ikuspuntu jaialdia. Hasta mañana si Dios quiere. Lan hori zinema dokumentaleko nazioarteko jaialdirik garrantzitsuenetako batean aurkeztu dute, Herbehereetako
IDFA festivalean eta Ortegaren hitzetan lan bikaina da. Emakumeei toki berezi eskainiko die aurtengo ikuspuntu jaialdiak. Beraren lanaz gain aurten Marina Alameiro eta Maili Barber zuzendari nafarrek sail ofizialean parte hartuko dute Young and Beautiful eta Yours Truly lanekin urren ez urren. Sail ofizialean 14 herrialdetako 8 film luze eta 13 labur erakutsiko dituzte. Jaialdiaren egoitza nagusia Baluarte Jauregia izango da, baina beste toki batzuetara ere hedatuko da. Nafarroako filmotekara, Gaiarre Antzokira, Uharteko Arte Garaikideko Zentrora, Katakrak liburu dendara eta Planetariora besteak beste. Guazen orain eguraldiaren iragarpena zenen ikustera. Zerua lainotsu egongo da, tarteka oso lainotsu batez ere goizean, baliteke lur txikia egitean noizean behin eta hemenka goizean goiz. Ipar-ekialdeko haizea ahula ibiliko da, tarte biziekin eta bolada gogorren batekin. Temperatura gutxi jaitsiko da, izotz txikia egingo du. Ostiralean zerua tarteka lainotsu egongo da, hodei gutxirekin geratzeko joerarekin. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da eta egunaren erdiko ordutan ipar-ekialdekoa nagusituko da, tarte biziekin. Temperatura minimoak gutxi jaitsiko dira eta maksimoetan aldaketarik ez. Izotz txiki handia egingo du. Otsaiak 22 gaur gortzeguna, goazen egunak utzezkegun albisten errepaso egitera titularrekin. Orain mugituz taldeak bidegabekeriatzat jo du Perezen kanporatzea. Mugitu zen ustez kanporatzearen atzean sakontasun politiko handiko erabakia dago. Selekta Anoaingo langileek greba bertan bera uztea erabaki dute. Enpresak ziurtatu du ez dela behartutako kaleratzerik egongo eta Iruñera etortzeko pres agertu dira. Zabor organikoen gaikako bilketa lehentasuntzat jo du Laukoak. Txantrako Salestarren eraikinan auzoko unitate berria jarriko dute eta ekitaldietarako aretoa berritu. Iruñako udalak nazioarteko lankidetzaren lehenengo plan zuzentzaia egin du. Hurbiltasunezko txikizkako merkataritza bultzatzeko plana onartu du Nafarroako gobernuak. Sadar futbol zelaia berriz ere erosteko Osasunak azaldutako jarrera dela eta galdera sorta erregistratu du EH Bilduk parlamentuan Nafarroako gobernuari zuzenduak. Eguzki irratiak programazioa berritu du euskarazko 3 saioekin. Ikuspuntu jaialdiak emakume zinemagilei toki berezia eskainiko die. Martxoaren 8-tik 10 izanen da zinema dokumentalaren 12. jaialdia. Eta hausi izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mila esker zion arretagatik eta hortzegun hona izan. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak.
heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun Baztango bihotzean Baztan kanpina.